gure izenean e, bueno, eman nahi dizkizuet, e, izena emateratik eta bueno, naiz nahiz ematen, bai antolatzailei, e, bueno, bereziki, gorka julio di, ba, dura hartu du e, bai babeslei, e, donostiako udala, eta bai e, tabakalera etxe honetan, hain ondo hartu gaitu e, nola ez, nola ez lan taldeari, eta, e, bueno, esan bezala, zuei ere e, tortzea Bueno, mintegi, mintegi honen historia e, pizka bitxia da, ba, duela ama bat uste, egin e, barren bi, e, bi, ustetan, bi batetan, egin genuen lehenengo, lehenengo eta bi garren mintegi, egin genitu lehenengo eta bi mintegiak, Eta gadai hartan nahiko behar nahiko gai behar zen, o, zen nahin behar ere baina eta nolabait e, uda izan zen hasiera e, e, bat. E, Asi da horrek, bere jarraipena eukidu, batzuk, e, bon, aipatu nahi dute, Nestor Garai antolatzaile egon zela alako bietan eta, bueno, hortik sortu ziren, en ba, hainbat e, proiektu, eta beste batzuen artean, e, ueuk bedak e, e libra den inguruan, egin zuen gradu ondoko bat, gedo informatika de Euskaldunen gude oiko bilkudetan ere, e, bueno, ba, gai hau asko ba, edatu da, eta ekazpenak egon dira, ba, inguru bat egin genuen, adibidez, gogatzen e, naiz batean, lizentzien inguruan, eta ba, baina ez, ez genuen errepikatu. Eta, bueno, hainbat personalen ekimenez, e, ba, erabaki genuen, ba, bazela garaia, behar ba, komunitate honetako partai dago garenok, Ba, berri do o, topatzeko eta gure esadea nolabait e, indatzeko eta e, bon, nolabait e, gaztei ere ba, zabaltzea eta aukera ematea, ba, o, eh, aditzen diren gazte horiei, ere, ba, ematea eta baita ere gure artean ba, ba, denak ez, ezagutzea. E, ba, e, ez, e, e, ba, eguna oso emankorra izango delakoan, ba, ematen diote, edut nero tamen diri, edut e, alitxeko Bai. Ah, bai, vale, zerbait egin behar zen e, egunon. Bueno, nik hasteko e, Donostiako udalaren izenean UEuri eta UEun inguruan zabiltzaten guztioi eskarrak eman nahi nizkizueke eskerrak eta zorionak e, ezagutzaren alorrean eta batez ere teknologia berrien alorrean egiten ari zeraten lanagatik eta egiten ari zeraten gizarte honi egiten ari e, zeraten ekarpenagatik. E, bueno, esan dezu, e, badialaia badia laia urte ez da, lehenbiziko mintegia eta bigarrena egin zen ituztenak. E, oso pozgarria da, orain irugarrena antolatu nahi izatea, e, izan zaretela uste dut e, software librearen e, kontuetan eta defentsan e, hemen gure herrian. Eta nik ere esan nahi dut, ba, pixkat gure parteare esateagatik, donostiako udalak ere egin duela software librearen alde. Momentu honetan, mila ordenagailutan ordezkatu dugu e, bueno, edo e, komertziala e, gehien erabiltzen dena software libreagatik. Eta gainera, bueno, ba, neurri batean euskeratik bultzatu dugu e, aldaketa hori ematea ere. Ikusi degulako baliabide garrantzitsuak eskaintzen ditula e, euskeraz e, lan egiteko. E, nabigatzaileak ere aldatu ditugu, bueno, e, ja bizkat sistema operatiboa eta barra aldatzea izango litzateke urrengo urratsa, baina era bat e, bueno, ja apustu egin dugu honen alde eta eta aurrera jarraituko dugu bueno, besterik ez, mm, be, esan baita ere aukeratu dezuen e, lekua, ba, izugarri aproposa iruitzen zaidala, e, eh, iriki labs, eta ba, egun emankorra eman korra izatea, espero dut. Vale. Bueno, eta nahi dugu e, bizkata zaltzea, e, lehenik eta gain, eskerrak abana izkon izkiok ere, iriki labseko jendeari kristonondo portatu dela, Baina batez ere pixkat esatea, zer nondik abiatzen da e, motivazioa ere, gure partetik, e, talaiozetik. Ba, geneukan intentzioa olako zerbait antolatzeko, eta uren aukera paregabea eriuditzen egun zen e, oso elburu berarekin geneuka, elburu bera geneukan buruan, eta gehitu nahi genion teknologia berriak abizena software mintegiei, zen erronka berria daude, eta ikusten genuen, nolabait, euskal komunidadeak, ba, zeukala erronka hori erantzuteko trinkotzeko beharra, edo bir sortu beharra, edo zau, elkarre beharra. Orduan, Lenik eta bueno, esan nahi duena da, e, mintegi hau biltzen dela, hainbeste urte eta geho, berriro ere biltzeko intentzioarekin, eta horretan espero dugu ez bakarrik egotea, baizik eta hemen zaudeten guztio, oi, ere pixka pasatzen eta horren ardura. Hori lehenengo gauza, Eta bigarrena zen, pixkat, garapen edo ezagutza tekniko hori gure artean partekatzeko fororik ere hola ezken eukala, edo edo bakoitza zeukala beria, eta bueno, bat behar hori elkartruke teknikoago bat edo pixkat e, gure artean partekatzeko, ez? Eta horregatik ere sortzen da egun hau. Eta gauza akademiko edo egiturazkoak aipatuz. Eh, Badak izue, goizean taierrak eh, izango ditugula, banatu zeate, bakoitzari izena eman zaio, gutxi gora bera banatuko geha, eta bi gela hode, tux gela da hortxe, justu atzean daukazuen espazio hori, eta horretarako ba, egin barko dugu esfortzu logistiko bat, eta aradoaztenak aurkia eramango dute, beraiekin, bai? Eh, pasaitza, wifiaren pasaitza, aurkituko duzue horregurrezko katxarro batian, han ere badagona, Jal, bueno, jal, H, lehenengo h maizkulaz, eta letra larriz, eta azpin barra bimieta da. Eta niu gela, edo, bai, niu, edo niu, bai, han, atzean dago, justo ate horretatik e, pasata. Orduan, badakizue, e, amarretan e, TDBD inguruko e, tailerra taierra dagoela niu gelan, eta tukzuela, gauzen internet, emango digula, ba, jabiluengok, e, aurreko taierra ekaitzek. Eta gero, e, H-dentxo bat egingo dugu, kafea erean izango da, niugelatik ondoan, nola eh, lakariko kooperatibako lagunek ekarriko digute, bazkaria bezala, eta gero tairrak ingo ditugu berriro, niugelan, e, eh, isa pipes, eta tuxkelan, hemen txen, gifinet, tairra. Eta gero atzalean, bazkaria ondoren, badakizue, amala, ama, lautan bukatuko dugu bazkaria, eh, ordu bitaritan hasi, eta itzaldi laburren tartea izango da, eta hor ba, maika itzaldi labur izango ditugu, eta hor bai eskatuko gen, dizugu, gero, orain ere, ba, denboran izatea pixkatola, e, eh, bueno, pixkat denbora horiek, zen asko geha, eta, eta hoxe. Bueno, ba, ni bestea bezala, eguna una oparoa izan dadila espero dut, baina hori baino lehen, irakurri nahi bueno, iru, iruz gauzatxo, ditut hemen apunta buta, eta ez, ez, ez denak esan nahi ditut. Hauek izan ziren, nolabait, Sobar libreko lehenengo euskal mintegian ondorioak. Irakurriko ditu lehenengo iru puntuak atera zinenakan, eta zuek baloratu, edo haber. Instituzionaletik estrategia falta omen dagoela, eta ez dela inor, bos minutu pentsatzen jarri ea sobar dirurik aurrez daitekenik, euskararen teknifikaziori lagunduko dakioken, edo beste ezer. Luzeagoa da puntua, baina... E, ordezkari instituzional bat bera ere, ez omen zegoen mintegian. Kasuanetan badokago bat, bintzat, Bai? Nonbait egin beharko balitz alegin instituzionala irakaskuntza lorrean izan beharko zela. Sarritan sobar librea erakunde eta toki askotan sartzea zailtasunak bali badaude ez dela traba politiko, eh, politikoak dagoelako baizik eta zerbitzu teknikoek erabakitzen dutelako eroso bizi direla daukaten Ruan, badira, ondorio batzuk eta esango nuke ez dakite unoko egunean zen orain ja gauza profesionalizatu geha, zenpuntu bat bat zegoen, ba, ez zegoela sobar libreko profesional mundu bat, ez dakitze, euskeraz eta sobar libreari harreta emango eta hori orain badaukagu. Baina esango nuke uneko laro bita mabostean e, berdina dela. Eta horrek ere jartzen digu pixka bat e, elburua ere e, altu, ez? erronka hortxe dago eta uste dut hemen dagoen jendeak soluzioaren parte zaretela eta sobar eta teknologia librea bultzatu nahi baitugu, ba, ba, gure ardura ere badela. Eta lehenengo mintegi hori antolatu zutenek, ba, hemen dauden horiei guzti dugu, ba, ba, merezi dutela olako, ba, errespetu bat, eta ez dakite, merezi mendu bat, eta eskatuko niokeen ez eta etortzea, eta fiska bat, e, uste gugurako garrantzua dela. Bueno, behaiek izan zian lehenengo ba, e, jardunaldi horiek antolatu zituztenak, Eta egin zuten, bueno, ez, ez, ez zenuten ikusi kartela, baina kartela ikustekoa ah, zan. Eta kartel horren nola bertxio txiki bat oparitu nahi dizuegu, bai? Zed, eta, bueno, eh, merezimendu eta txalo bat, beraiek izan zirelako lehenkoak hori. Eta zerbait esan nahi behar eh, ba... Ezkerrik asko enun, espero. <laughs> bueno, ba, ez dakit, e, beste hasiko gea e, taierrekin, horko taierrean batzuk, eta besteak, bestea, bestea. bakizu, emengo taierrekoak, tuz gelakoak, hartu, hartu aurkia eta eraman. Baina.